nik sarea zelan sortu zen, eta horretaz egingo dut berba batez be Izaskunek testu ingurua ondo azaldu dau, baina, bueno, ikastaro bat egin genduen, lidergo ikastaro bat, hemen daukat Baske Eskolako sarekideak, eta ikastaro aretan, lidergoa lantzen genduen ikastaro horretan, egitezen oso gustora egon ginen. Alderdi ezberdinetako, alderdi politiko ezberdinetako jentea batu ginen, eta konfidantzazko gune bat sortu genuen. Eta ikusi genuen, ikastaro horretaz gainera, helburu amankomuna genituela berdintasunaren inguruan, eta oztopo antzekoak baita. Eta orduen lanean jarraitu behar gendunela, eta lanean jarraitu behar genuela sarean. Hau da, bakoitzak geure udaletatik kanpo zeregina daukagu bai Euskal Herriagatik, gizarteagatik, eta beraz lanean jarraitu behar gendunela, eta helburu amankomunak genituela, eta hor, helburuak zehaztu genituen zein izango zen funtzionamendua gure artean zelan adostuko genituen gauzak, eta azkenin lan hildo konkretu batzuk bai definitu genituen, eta horretan gabiltza lanean gaur egun. Egia da oraindik, nahiko berriak garela honetan, sare honetan. Egia da baita Euskal Komunitate Erkidegoan emakumearen parte hartzea politikan asko handitu dela azken urteotan, eta orain emakume alkateak gaude, egia da bai zinegotzi kopurua asko handitu dela gitzi-gitzika, eta hori egia da, baina egia da baita be, oraindik daukaguzala datu batzuk, adibidez, errepikatzen daben emakumeak, ez direla horren beste gizonezkoak diren moduan, egia da baita be, seme-alaba kopurua konturatzen bagara gizonezkoen artean antzadanez ez dago arazorik seme-alabak eukiteko, eta emakumezkoak honetara politikan sartzen garanak seme-alabak eukitea be zalantzan jartzen dugu sarri askotan, ez? Zerrendak egiterakoan gizon batekin joiz ez dago ezan aita zan nahi dut eta beraz zaila izango da niretzako. Baina emakumeetatik hori entzun izan dugu, beraz, arazo batzuk badauzkagu, ez? Zaintza lanatan be badakigu hor 3 ordu gehiago oraindik dedikatzen dutela emakumeak gizonak, baino kontutan izanik politika eta bizitza aurrera eroatea zaila dela pertsona guztientzat, emakumezkoentzat ia ezinezkoa bihurtzen dago, ez? Beraz, egia da aurrera pausoak eman ditugula, baina egia da baita be oraindik asko daukagula egiteko, eta arazo hori buelta eman behar diogula. Eta beraz, konpromiso horrekin, batu gara sare honetan, azkenien kostu pertsonal bat mundu guztiarentzako daukalako politikan sartzeak, baina emakumeentzako gehiago. Beraz, berdintasun hori oraindik politikan argi dago ez daukagula eta hor lan egin behar dugula. Gure helburuen artean, 3 orokorrak komentatuko ditut, daukaguzan zailtasunei aurre egitea, amankomunean jarriz, beste alde batetik politikan aldaketak eragitea emakume hautetzien aukera berdintasuna benetan errealitate bihurtzeko, eta azkenik lidergo eraldatzailea garatzea. Hemen komentatu izan da, azkenean, estilo kontuak badirela, hor komunikazioan batez be hor entzutea eta zein importantea da ikusten gendun ezaugarri bezala, eta lidergoa lantzea eta komunikazio estiloak lantzea nik uste dut oso importanteak direla gure udaletan, ze hor ikusi dugun ereduak, gizonezkoen ereduak, eredu maskulino horrek, baskoz be autoritarioagoak dira, goiti berako erabakiak hartu izan dira, kaleko presentzia oso importantea izan da beti, gunez formaletan hartzen dira erabaki asko, orduen, guzti hori ikusi duguna, aztertzen gabiltza, eta horreri ia zelan buelta emon aldiogun. 3 lan hildotan hasi gara lanean, oraindik lehen esan dudan moduan hastapenetan gaude, baina oso gustora, lehenengoa da eragin politikoa bilatzeko, gure proiektua sozializatzeko modu ezberdinak bilatzen gabiltza, hau izan aldan moduan bat, ez? Zuek azkon partidu eta ikasten joan eta neurriak pentsatzen joan. Atzo Rigoberta Mentzuk esan zauden moduan, konsienti izatea lehenengo pausua da eta bigarrena ekintza, ez? Ekintza horretan emaitza honak lortzen dugu zan. Bigarren lan hildo nagusi bat da, 2019ko emakume hautetziei beste erabateko harrera bat egitea, ez? Eurek jakitea zer aurkituko daben gure esperientzia zein dan eta nondik lagundu aldogun neurrian, ez? Eta ganera hau positiboa da, alderdi ezberdinetako kideak gaudelako hemen lan honen inguruan. Eta amaitzen dut, eta 3. lan hildoa, eta oso importantea, naizta gai potoloa izan, urratzez urratz, landu behar duguna, eta da, politika eta bizitza bateragarri egitea. Eta gai honetan, zailtasunak dauzkagu honi buelta emoteko, baina gitzi-gitzika dano batu behar gara. Eta hemen deia egin baita
ez bakarrik emakume hautetzi gehiagori sarekide izateko, baizik eta gai honetan eta beste batzuetan lagundu diguzuen guztioi be, bateak zabal-zabalik, gogotzu gaudelako eta asko daukagulako egiteko. Eskerrik asko. I would really like to thank you all for your